Eguerdion, Txorienetarrok, Zigor Iturrita eta Patrizia Biteli hemen gaude ostiral berri honetan, ostiral bisitarien. Egun hontan, errezetak eitzeko elkarbanatzeko, ez da, familixan, holan errezeta berezi batzuk, asteburutan denbora gehiago daukagula. Bai. Hortan eta bisitak izaten ditu, normalean bizita lagunenak, familikoenak, gero, nahiz asteburuan izaten dira, eta beti nahi izaten dugu zerbait berria egin. Ondo beratzeko. Bai, hori da. Eta nik, nire partetik risotto bat eingot. Vale. Zer, risotto bat bada holan, ez dakit, jendeakin ondo geratzeko, gustatzen dana, eta otarrainskana eingot, baina, arrain salda batekin, gorgonzola apurtxo batekin, parmesano beharrean, berez izango da apurtxo bat berezixan. Oso ondo. Zuk zein gozu? Erreza, eta lehen plater moduan, bigarren moduan junalda, eta elegantea da, eta betikoa, onjo nahaski bat. Beitu. Onjoak, gaina sasoian gaude, nahiz eta oso gutxi daude, da jendia protestan dago egun guztia, baina, nik izostuak ekarri jut, iaskoak anaianak, eta hoiesekin onjo nahaski. Bi eratara, ikusiko nola ingo duen, denboraren arabera. Bai, zerbait ongo da. Baneria hola nahi Lehengo ingou arrain salda bat. Gero, tipula erditxa berakatza eta pipermina kasola baten gorritxuko. Otarrainxken buruak eta salak gehitxu, arrain salda, tomate saltza, piper beltzapur bat eta 15 minutuan kosinauko. Hori birrindu, aparrakendu eta gero bero mantenduko. Bitxartian sartagin baten tipulan beste erditxa erregoziko olixo eta gurinetan, gero arroza gehitxu, apur bat txigortu eta gutxinaka injako salda gehitxu, etengabe mugitxuz. Arroza isa inja dauenean, gurin apur bat gehixau bota, gorgonzola gaztakin batera, eta mugitzen jarraitzuko. Azkenik, otarrainxak plantxan gorritu, eta risotoa oinarri gisa zerbitzatu, otarrainxak gainean jarriz. Berez, hasiko algea. Ingo aldeu. Txorieneko esaldiak gure nagusiarek botatzen dizkiuna eunero. Hori da. Eta hementxe jarriko, arrain saldatxo bat. Vale. Erosin hauen lehen gogunean, hau, legatza, bai. Etxerako. Eta hona ekarri dut. Kokotxa eta guzti, bota behar diguztu. Enaz konturatu. Lase. Dotorea da eta gure salda. Gelatina puntua emango. Hori da. A ber, kokotxa ez dio ia inokeltzen, eta nik eskatzen duanean jutan aizenean, eta gorde zuen burua eta hori, batxutan, kokotxak entzen dio, baina eta segun zer daukada, plantxan bulta eta bulta iten dut eta jaten du, baina bestela hor saldara osori juten da. Txartu ez dutza ingo? Ez, azkenean zapore gehiago emango diruzki. Hau, bustean, gatzapur batekin. Bust, hau da, topera, ez da bostean, ez pentsatu, bust, nahi du esan, topera indukzioak eta izaten dute gorengo indarra. Hori da. Eta, bestalde ingo, beste salda bat. Ze hau da, arrain salda oinarrizkoa, hau izango zen Japonian gure dashi salda, eta gero ingo hemen beste salda bat, honetarako joango dana, holako fumetantzerako base, hau bai joango dala, tipulakin, berakatzakin, eta pipermiakin. Galdu inez. Ordan, alde batetik salda bat daukago, arrain salda bat. Arrain salda bat normala. Eta honi, botako diozu, hemengo salda? Hori, eta hemen ingot, tipula erdi. Ontxe, tipula erdi. Bai. Berakatza. Bai, eta gero horiek iragazingo dituzu? Arrain salda eta hau birrindu ingo. Bale, ordan saltza bat ingo duzu. Hau salda barik, saltza bat izango zen. Saltza bat, baina oinarrixa izango da... Bai, baina saltza amerikar baten, antzeko zerbait, saltza amerikar bat izango da gutxi gora. Teknikoki zein da, saltza amerikar bat ingo duzu orduan. Eta horrekin, ingo duzu risottoa. Hori da. Oso ondo, bale. Geratuko da oso zaporetxuan. Bai, askoz ere. Egia esan honekin ja ondo geratuko zen, baina honekin ja zer esanik ez. Eta saltza hau erabili aldozuek gero, beste errezeta batzuetarako, ja hemen egin izan ditugunak, arraia amerikarrerara esaten duguna. Hori da. Ero, ez dakit, botateko edozein arrozei gero azkenean botatzeko, ero arrain sopa bat inalduzu ebe, ero arrain sopa baten oinarri izatea. Ze azkenean hori da oinengo du. Bai, erabilera pila bat ditu egisa esan. Oso ondo. Bueno, risottoak zen bat inditu txorienen, pila bat risotto. Makatzana, onjoena, erremolatxana. Azkena, einuena zein izan zen? Maradonana. Gehien gustatzen zaiona. Barren gorriak eta lau eratako, lau gaztan asketa hori izan zen azkena. Eta nik uste gure ikusentzuleek ere badakitela
Ba, edozein arrozekin, bueno, edozeinekin ez, luzearekin ez, baina hemen betiko arroza daukazuen etxian paella itxeko, ero horrekin. Borobila dana. Bai, borobilarekin risotto bat egin halko genuke, baina horretako berenak arborioak, karnaroli, marateli nuela esauzenik. Nik marateli besta. Eta ero dago, bialone nanno, bialone zigor, berdina da, antzeko zerbait, hortik doala uste dut, eta badira, ba, holan, almidoi asko botatzen duten arrozak, eta azkenean hori da bilatzen duguna risotto batekin, ez? Zerbait krematxua. Hori da. Baina nik esaten badizu, Patri, baldak izu zer den arroza? Arroza? La arroza kolorekoa alegia. Bale, arroza. Baina arroza da, arroza kolore arroza da. Eta arroza... Ba, erremolatxana. Ez. Okarra olaindik. Ai, ama, ez dakit. Ego Koreako Yosei Unibertsitateak arroz barietate berri bat atara du. Non, arrozak dauzka berak, holan, ez da lixua, zuk mikroskopio batekin ikusizko lako, aporo txikio zulotxoa dauzke, Bai. Ba hor, animalia, hau da, behi aragiaren zelulak txertatu dituzte, gero hori itxatzita geratzeko arrozera erabili dute arrain gelatina, eta lortu dute arroz bat, la rosa kolorekoa, eta dauzkala animali proteinak, bere proteinak gai. Eta saporia? Saporian ez dala gehiagin nabaritzen, baina azkenean nahi izan dute egitea elikagai bat osoagoa esan dezagun, non arroza bakigu hidrato asko dauzkala, eta proteinak ere dauzkala, baina protein askorik ez. Orduan nahi izan dute dena batian izatea. Osa, zuk hori jaten duzunean, aportazio zure nutrizionalki, izatea, proteinak gehitu iten zaizkio, eta non toki batzuetan aragia jateko aukera gutxio eskaten, ero aragi jatorriko proteinak jateko aukerarik ez daukaten, ero gutxio eskaten, osotu iten dute arroza horrekin. Gaur egun hemen Europan oraindik ezin da saldu, oraindik froga batzuk eta pasa behar dituzte, eta hori. Orduan nahi izan dauein, olako superelikagai bat, baina laborategian. Bai, gutxi gora bera. Osa, ez da naturalki holan... Osa, naturalki, ez. Erremolatxa egiten, bueno, badauka gehigarria, baina gordinean ja eramango du, hori esan dugun guztia, ez? Animali jatorriko proteinak gordinean eramango ditu. Eta hori, hasi horiek sartzen dizkiotelako, txertatu iten dizkiotelako. Erotzen gabiz? Aukeran, nik neuk aukeran, igual arraroa naizelako. Nahiago dut arroz bat egin, da harri oiaskoa bota, ero zatik ez hemen zukin zenuna txerri sekretuarekin indako arrozura, ero txorienen ingen duen bai, ahatearekin, eta laranja zukuarekin ingen duen olako arroz gozo bat. Oso berezisa. Eta hor, azkenean bat dena sartzen diogu, sartzen dizkiogu hidratoak, eta arrozak ematen dizkiuna, eta proteina beste alde batetik. Hori da. Egia da, ez dakit, agian espaziora jun behar diren entzako, eta han ez dauten entzako aukera ez dakit, igual, nik gaur-gaurkoz... Bezalan, etxe normal baten ez, eta gainera, arroz baritate pila badauz, zigorreko intxe esan dau, martaneli hori berrixa, batzuk ez ditxugunak be ezagutzen. Sukaldaritzan ibiltzen garenok, ezagutzen dugula igual arborioa, baina nire kuadrilan be, arboria esaten bozu, ez da de jakingo ia gaztadan edo ez. Beraz, bueno, pila gauza dauz. Hemen txezigor guk proteina arrain forman, otarrainska forman eta lehat forman hemen saldan. Eta tipula daukauen, tipula erdi, sartu dugula pipermina purtxo batekin, hau, geitxingot, pipermina purtxo batekin eta berakatzakin, eta beste tipula erdi jarriko hementxe erregosten, gurina eta olixuaken. Risotto egiteko hori. Hori da, hori joango da, ontxe, motel, gutxinaka eitzen. Eta bitartian, garbitxuko ditugu, otaranxka batzuk, zonek buruak eta asalak eta aragisa estan dana, hemen da, gero birrin hemen joango da, hori da. Niren, hasieran salda induzunean, enekin ezagun barzen duela, pentsatu, arek zuritzean ere saldan sartu, nahi dut esan, azkarraldera itean ebauzu eta saltza hau ez. Egia esan, horrela berak esan inbarduen moduan, nik interesgarria iruditzen zait, errezeta hau, baina azkarraldera itean ebauzu, hartu, eta hemen buruak eta salak eta hemen, eta lehatza ero arrainean zapore izateaz gain, izango zuen itxaskien zapore. Hau da,
ostiral bizitariak. Bai. Ostiral bizitarietan da, hori errezeta, aputxo bat berezi xauak. Hau izango bazan, martitzen baten, ingo goen madana askeraldera joan da. Hau da, astearte baten. Hori da, astearte baten. Askeraldera, edo igual, ez gauen salda behingo. Ze gaur egun bebai, saltze dituzte batzuk prestatutakoak. Baina gaur... horretan, bitu, ni onartzen dut, eta behin baina goiotan onartu. Nik erabiltzen ditut etxean pastilla hauek. Aragiana direnak. Arraianak ez aizki gustatzen. Ez, arraiana pastilla ez da izan bida. Arraiana izan bida salda. Saltzen, behin probatu nuen baita, eta esan nuen, aukeran, 20 minutu irakingo duen zerbait. Urarekin, gure etxean, arroza txirlakin askotan iten dut, eta egia da, bururen batero zerbait baldin badaukat, egiten dut arrain salda bat, eta arekin egiten dut. Baina espaldin badaukat, aukeran, urarekin nahi haut, horret eta abrikekuak ez dakit oso gehiagin haute konbentzitzen. Besteak erabiltzen ditut, eta onartzen dut, beste pastillak eta beste salda horietakoak erabiltzen ditut, eta badaude horietan, badaude baita salda batzuk oso onak txorienen izan ditu, eta izan ginen, Lorrixon bebai proiektua esautzen, baina arrainanak enote gehiagin konbentzitzen. Nik, tetabrikoak ez, nik eroste dut bat, holan, botillan etorten dana, kristalesko botillan. Bale. Ez da munduko onena, baina ez dakit 3-4 euro balixo daben. Eta, nik nahi xaute egisa esan, betxu. Prezisoak esaten duz, besteak, askok 2 euro bakarri. Horea, doblia balio badu, zerbait izango du. Egisa da betxu, porruak eta azena horiak nik beti itxu dela etxean. Eta gero, arraina eroste dutenian, olako batzutan, itxotela. Eta gero, adibidez, risotto honetan, buruak eta azalak ez du erabiliko, orduan kakotxin artean doain atara jako. Ze bestela, sakarrontzira botako itxugu beraz. Hau, eta barazki batzukin be, arrain salda itxia, justo, ez da gauzarik garestixena. Nik oin, arroza dugun ontan, Patri, beste notizi bat, o beste informazio berri batekin atorkizu arrozaren inguruan. Badakigu digestio moteleko almidoia dauzkagu, orduen honek energia luzera emango digu, baina, oin deskubritu dute, esan dute, albiste bat atara, arroz hau, bihar jaten badu, oraindik eta interesgarriago dela, nutrizionalki hitz eginda. Hau da. Arroza, urrengo egunean berotuta, zuk egiten dozu, arroza, gaur ingo dugu, jango dugu, arroza, eta gure etxean beti soberan geratzen da. Hori almidoiak eta horrek ez? Honek egiten dana, urrengo egunean sortzen ditugulako almidoi erresistenteak deitzen diren batzuk. Zeintzuk gure enzimei gehiago kostatzen zaien zurgatzea, baina gure hemengo, nola da? Mikrobiotana. Bai, mikrobiotan dako oso interesgarria diren almidoi horiek, aktibatu egiten dituzte, lan eginaraz egiten diete, eta orduan oso interesgarria dira gure sabelerako. Eta batez be, digestinoa bai, hobeto egingo. Eta gainera, hori arrozakin bakarrik ez da pasaten, pastakin bai pasaten da, eta patata egosixekin. Eta gehiagokin, badauzkago, mangoak ere badaukate hau, patatak, platano berdeak ere bai, gaztainek, ekilore pipak, betiko gure pipak, alegia, eta lekaleekin ebe gertatzen da. Orduan, gure etxean egia esan, ez da behinero indudan arroza eta dena jan izan dela momentu zen. Ni beti kalkularra ziten, paketeak kilo erdikoak eroste ditut, etxean lau gara. Berez, 100 gramo razioko ero kalkulatzen da, segun gero zer daukan, paella bada pixkat gutxixea, orduan. Ni beti kilo erdi egiten, osoa. Orduan, gero etxekuen apetituaren arabera, gehiago ero gutxeo. Urrengo egunerako, beti sobratzen da, urrengo egunerako, 2 egunetara jaten du. Ez duzu urrengo egunean, atzo arroza, gaur arroza, hori garai batean ingoza, baina gaur egun zorionez ero gure etxean aukera daukagu, aldatzen juteko. Baina 2-3 egunetara janingo du. Bota ez da ingo inoiz. Bota sakrilegioa da. Nutrizionalki interesgarria dan zerbait, omen da lau. Beti ikasten da zerbait. Ondo dau jakitxia. Guk hemen, ustot bixarko ez dala ezebe sobrauko, ze honek usaintzen dauen honekin. Horrek ez dakit, honek usaintzen dago erki hemen otarraizken ja usaia etortzen hasi da ona. Gaina beruakin. Nik hau daukat, karo, hemen daukat arrezioa, Patri, eta hango ez aite etortzen. Claro. Hemen nago, nik hemen gatu naiz gustora. Baina kolonia bezala hau, kaltegarri ez da izango, gaur lagunekin gatu naiz da kaixora daztana. Odu otokainzka. Otarraizkek, koloria botatzen dabe, usaia be, ez dakit
kolonia bezala onena dan, zigor, nik beste batek komendatuko notzun. Patri, baina pentsa, kuadriako bat etortzen zizko terrinska usainak. Tomatia barrura. Alde ingo nauen. Alde ingo nauen, hori esaten badit, Victoria Beckhanek, esaten, baina, hombre, atxamar genotu zan txupokar, otarrizkak inzeiten da. Hori iten da, baina. Zigor, Mercedes. Vitali. Vale, Mercedes. Niri benetan, koloniak ez ez gustatzen, Ez? Korrotu ditu. Jo, banik. Niri izeba beti hartuta zeukan, horre boteako lan, botaten zala eta hola, botaten zala gaina nenuko. Hartu eta zeu zein da, ostra, ernegu bat ematen zianik kolonia, bote larroxa hori, holan, itxen zendun, eta nik horrekin neuken alkohol bat, holan, erromeroan, eta ona zala muskuloen zago, eta hor sartuta neukan, horretako erabiltzen nuen, etxian zegoena, bateak zenbat urte ez, mendiak izango ditu horreko etxienez. Eta hain funtzionatzen du, katxorrek. Eixa da, niri gustatzen gatela pila bat kolonianik. Osa, igual, txorina etorteko behintzat ez dut erabiltzen ze. Hemen gero, nahazte jaten usaiekin, ez dut erabiltzen, baina, mutilan gana urbildu da, besarka bat, usaingo xo aukitzia, hori buruko nena. Galdetu maialen nila. A ber, baina txaban, Patri, zuk duela 3-4 minutu esan duzu, ze usain gozoa daukagu txorien. Bai, baina gozoa janari usaia. Janari usaia gero, ez dakit, ulertza ez da zu, oza, jateko bai, baina urbiltzen zaren norbaitxe eta dauko olako berakatzu zaia. Baina otarraizkarekin esaten nahi, naiz, berakatzu zaia, berakatzu zaia guri gustatzen zaigu, eta ez da oso atseginen ez da izango. Olako konversazioak sortatzen dira, etxe batian, normalean. Ni pikotearekin ontaz ere itxegin aldut, eta bera, zupiskat, neko arraro zaitezuek egizan. Bueno. Guazen, buelta zu kaldera, zigor, gero kolonia kontutan, gomendatuko txundik pare bat. Nahi badozu. Pako, ode... Pako! Bai, jarraitu, rezeta, nola da? Hementxe, arraizalda daukau. Orduan, hementxe lehatza, azenera da porrua da gatza, eta ona botako, bale? Apurtxo baten. Hemen, saltza amerikarra eroin barbaen nuke, patxarra, ondo etorriko zan, hemen patxar pixka botako benioke. Ardo txuritxo bat bai ondo etorriko zan. Ogia, arroza ero zerbait loditzeko. Hau erretiratu ingo. Bueno, bai. Esto gehiago erabiliko, gero igual behar badot. Beraz, hau, hemen txeutziko. Egosten. Bustian jarriko bost 10 minutu. Kontuz, gero azten danean borbor hori, jarriko txauta. Ena baina hartzen, bale. Eta gero ja, arroza. Bai, hori da. Arroza itera. Beitu, hemen, nik honi pasatu nion, sukaldari batek liburu bat erakutsi zuen, bere gustuko azala, eta pasatu nion liburu horren inguruko informazioa Juleneri, eta gaur gidoian sartu, zegia da oso interesgarria hor dago kasetari bat, Niki Segrit izenekoa, eta hau da, honek kasetari gastronomikoa da, eta atara zuen liburu bat, 3 elikagaien kombinazioakin, 3 elikagai hartzen ditu, bere liburuan 89 elikagai daude. 89 elikagai horiekin hartzen ditu, egiten ditu kombinazioak, eta atatzen zaizkio, 1556, ez, 156.856 plater ateratzen zaizkio. Kombinazioa? Desberdin? 89 elikagai hartu, eta eurek irunaka nastuz, eta gaina ez dira kombinazio eroak. Ez dut hartuko, hartu 89 hauetatik, ez ditut hartuko 3 holan, ez dakit tuntun, eta hau ingot. Ez, dira denak gaina geroa jartzen ditu, ez dakit nungo jatetxean platerra hau daukate. Ez dakit nun errezeta hau daukate. Hau da, existitzen diren errezetak hartu ditu, eta 89 osagaiekin, 3 kombinatuta, esan dakoa, 156.856 plater atera ditu. Guk kalkulau hemen txorienek 10 urte daroiela, itxeitxugula 200 programa edo urtean, eta programa bakoitzean 2 errezeta. Matematikak, 400 errezeta urtietan, 10 urtietan, 4.000, berez, ondiokan dauzkagu, beste 152.000 programa itxeko gaitxasuna.
osagaiekin nahastuta, behintzat, ja, Hori, pista nundik erzat tira ezberdin. eman digute. Holaxe da bilargina nobe hor zenbat urte. Bai, hor badaude batzuk, errezeta berdina hartu eta egia da. Ez da izer, saltza berdean. Ez da zer hori aldatzen duzu, beste bateatik. Eta gero, hilarra beharrean botatzen dizkiozu, ez dakit, zainzuriak, eta beste rezeta da. Eta aldatu iten da, baina aldatu iten da. Aldatu iten dala. Eta, nik gaur, 3 osagai baino gehiago badauzkatz, baina biotena da 3 minutu gehiago. Osondo. Beraz, etorriko gara bueltan, hau birrinduta daukagula, arroza txigortzen, eta, gure risotoa egiten. Oso. Saldakinen joguna da, birrindu, eta gero, iragazi, Arrain sopa? Arrain sopa da, bai, beste gauza Sopa da. trebeni botaten dizkiozu txirla batzuk, otarrainskaiek lebatzati batzuk, eta arrain sopa daukazu, Bai. Ez da, hola, etxian itun beste una hor, baina arrain sopa azkar bat, momentu baten ditu. Ona bada. Baina, obea. Eta hemen txera daukau, tipula oso karamelizatua, beraz, arroza barrura, eta gero gordeko dugu... Ez da la rosa koloreko hori. Ez da la rosa koloreko, hau da arborioa. Arborioa, oso. Ja, ontxe marroiska bihurtuko dala, gero gorriska, ja, saldak emangotza koloria. Oso, no? Zaporiaz aparte koloria, hemen gaina sartu dugu buruek eta emote dotzia, baina tomatiak emote dotza kolore gehixen. Orduan, hau barrura eta gero, Bustitzen eta mugitzen. Hor badaudela, bakizu bi teoria daudela, guk hemen, eta nik beti egiten dudana da, beharrala, jun botatzen salda, gutxi gora era, eta garrantzitsua da, nazten jutea. Oin daude, beste batzu, sukaldari berri batzuk ero, esan dutela, azkenean gutxi gora era, badakizu zenbat salda zurgatuko duen. Hor duen dia hasieran, ez dakit, guk hemen 250 gramo dauzkagu, horretarako gutxi gora era, 250 litro bat salda behar du. Litro bat bota beharrean, botatzea 900 hasieratik, 100 utzi hor ba espada, eta gero jun nahazten. Ez jun botan hasi, holan esaten du traizioak, ezin behar dela. Esaten dute, bota hasieratik dena, eta gero jun nahazten. Eta azkenerako utzi ba espada hor, 100-200 mililitro espada, botatzeko hori da, behar duen, beti bakizu arrozak ez duela zurgatzen neurri berdina. Hor lapikoak eta zer ikusi handia dauka. Lapikoak eta gero arrozak imaginatzen dut, arroz baritatean arabera, zurgatuko daubera, ezetasun puntu desberdina daukiela, ez? Ninaz, eskola zarrekoa, gutxinaka botatzea, hemen txesalda beti bero-bero, hau ez, salda, azkenean hotza jartzen dugu edo salda goixian egin jakua, azkenean egosketa gelditzen dau, gero berriz berotu bida da. Beti bero. Hori. Hau, hor, ez dudan esan, betu, liburu hau, lehena aipatu dizuna, izena polita dauka. Zaporen entziklopedia, ez? Oin atera du, ia satarrazuen bat berria. Eta hemen jada, barazkiak, onjoak, eta hola pixkat, barazki jalei gidatuta, baina berdina da, egiten duena da, berdina da, hartu, 800 kombinazio, 800 errezeta lortzen ditu, eta kombinazio hori da, irunak hartzen ditu, eta, gero gaina, azalduz, hau garrantzitsua da, bere arteko, ze harreman dagoen. Hemen, gure Julentxo maiteak, esan du, bai, kombinazioa bat oso arraroa da, egiten du, nazten du, aguakatea eta estia. Gozoa jana da aguakatea. A ber, Julen, txorienen aguakate musa, aguakate eta txokolate musa, ez du ikusten. Hemen etorrin behar da gurekin. Etortzen da, bukatu dugunean jatera. Eta etxera taperre matera alba du. Horretan etortzen da. Baina, a ber, txorienen ikuste dut aguakate eta txokolate musa 2 aldiz gutxiendik indugula. Gero, txokolatia gainera, ja gozoan ez, baina txokolatia, aguakatea hauntz gazta eta estia nik hori txorien egin hauen lehengo urtietan uste dut. Kontua hori da. Liburu hau oso interesgarria, ze behitu azoka batean produktu pila bat aurkitu alditu. Beira, orduan, batzutan duda izaten dugula, ero etxean izaten ditugula, ez da izen bat, 3-4 osagai, izaten zua, bereien artean zentzurik ez daukatela zure errezetategian, zure txeko, ero zure buruko errezetategian, agian ez daukate zentzurik. Liburu hau horretako oso interesgarria da, agian hartzen duzu, eta etxean daukat, sagarra, entrekot bat, esaten nahi naiz, eta sagardoa.
hiru hauek badagoen aukerarik eta pum, liburu hontan, holakoak, eta esandakoa, gainera, argudio moduan hartuta, beste jatetxe batzuetan, agertzen diren errezetak eta ja, frogatuta daudenak. Eta ez direla bere erokeria induena. Eta zientziak eta esaten dutzuna. Adibidez, Zigorrek eta Bixok Bizkaiko txakolinakin harreman handia daukagu, Iñakikin, eta ni akordatzen az, olako dastaketa baten, eta olako nik miran janarixa eta Iñakik ardaua. Eta niri otu jaten, alkatxofa batzuk jatia. Eta esan alkatxofa eta ardua inoiz. Alkatxofa da osagairik zaienetarikua edari batekin jueteko, izan bada garagardua, edo ronna, edo Bizkaiko txakolina, edo getarikua, berdin da dela oso zaia. Euska zapore, hori dauka, ez dakit, ez duela ondo konpontzen beraien arte. Ez, hori da, eta orduan, bitu, horrek. Eta beira, Iñaki, bitu, izan naiz nien, beraiekin, Bizkaiko txakolinakin eta Bizkaia saltzen izan gara, horre egin dute Bizkaiko txakolinak eta Bizkaiko diputazioak indituzte 10 ibilbide Bizkaia ezagutzeko eta txakolinarekin lotuta daudela. Orduan dira, pasioan daiteko, Durangaldean bat, hau ikusi, hau, hemengo, ez dakit, txakolindegi hau bisitatu, gero jan beste hemen, ez da izan. Eta jungara hori saltzen Madrilera eta Zaragozara. Eta, berdina esan, 4 pintxo, eta gero horrekin lotutako 4 txakoli berak. Egia da, Iñaki, artista bada, nik bera proposatu zizkian, gaina pintxo horiek doaz eskualde horrekin lotuta. Hau zan, Gernika inguruan hor zer proposatzen dira zuzigor? Gernikako babarrunak, ez? Injabak eta horri zerbait, baina itxasoa be izan behar dute. Ostra, nuen humus bat, Injabakin, Gernikako injabak hartu, gozi, eta humus aiten duan moduan, baina nik humusari beti botatzen diot limoizukua. Limoizukua botagarrean, eta kostaldean egin genuenez, hartu genituen Bizkaiko kostaldeko muskuiluak, eskabetxean, eta eskabetxearen azido puntu hori botanion birrintzeko, eta gero eskabetxe pixkat gainetik, muskuiluak eskabetxean gainetik, eta pikante puntua nahi zuen. Orduan hartu piperminangoa, txiki lehorra, eta hori. Beste bazan, Karrantza aldean. Karrantzan zer dago? Karrantzan, behiak pila bat, eta zaiako kipula. Zaiako kipula, gure ikurretako bat, ez? Horrekin beste bat, eta danak nola lotzen zituen berak, hemen honek, eta gero egia da, pintxoa jan, eta berak aukeratutako txakolinekin, eratean, altzatzen zabiela zaporea, gero, eskatzen, eta esan, artista, ni ordan lehen, neko basikoa, gustatzen zait, errezai gustatzen, baina gero egia da entzuten, dakienari entzuten, esatu, oina hasiko zaizu hemen, txistua daiola hemen inguruetan, da ez da izet, horrek eskatuko izu. Aeroportuaren metafora. Hori, aeroportuaren metafora, hor, sartze, gehiago eskatzen dizula, eta ez da, ostra, arrazoia da, eta egia da, etorri diena profesionala ziela, bere ardo egintzako mundukoak, turismoaren munduko jendeantzako izan ziren hitzaldi hauek, eta beraiei entzutea poesia egiten dute saltzen, hau datorre hemen ditari. Netzako goxua zego, baina... Hori da, olako jatetxeta eta joaten zaren bezala, ez risoto bat jatera, edo goi mailako sukaldaritza lastatzera, edo txakoli bat edatera, niri gustatzen jat, norbaitek asaltzea. Eta holan, desberdintxasun pila badau. Gukointxe, moztu inbioz, honei, geratzagako, behitu, beste 8 minututxo edo, bai. Orduan bukaeran, etortzen garenean, aukiko itxugu, otarnaixkaia plantxan, kosinatuta, eta bukatuko dugu risotoa, mascarpone gorgonzola gazta honekin, eta gurinekin. Bitxartian, Iñakire dituko zau, ze txakolekin gomendatzen euskun hau jatia. Honei badaia ja forma hartzen, eta sartagin hau jarriko bero-bero, eta ontsa ingo itxugu hor, otarrainskak. Ondo. Berez, hau, ina dauko gula bebai botako ja gurina eta gazta. Nik kasunetan, bitu, gorgonzola atzo, ez dakit, nire herrixan, enagoen aurkitzen. Eta hori, hau, mascarpone eta gorgonzola, baina berez gorgonzolakin bakarrik eitzen da. Risotto tradizionala, iten da... Parmako gaztakin. Hori da, edolako, iriasabal gaztakin, gazta ondu batekin. Honek beraz emangotzak krema ondiokan gehi hau.
Biteldi, Esan. zue norbaitek badu beste sartaioa zikindu nahi, hauek hor bukatzea ere, berdin, Perfecto. Ez dago arazorik, Bai. Da holan, ez dakit, politxa bakitzeko plantxan, eta baina... Baina bestela holan, perfecto joango dira. Eta gogoratu, mascarponea, risotoa gutxi jan behar dela, Bai, ez da, la terkada bajatea paella jaten dugunean moduan ero, Hori da. Honi buelta emongo zau. Igual utziko zuri, buelta emoten. Eta holan nik, bitartian. Ardezka saldean nahi. Ez dut ikasten, Jente, oin, zugaldari hori pintza berri horiekin da, nahi zeiken. Etxien baduzkat batzuk eta handaude. Nik gustatzen gat pintzak. Erabiltza ditut. Bueno, esan dakua. Eskuzabal gaztakin. Bai. Eta? Eskuzabal? Nik erdia, gehiago botako nioken nik. Bai. Bai. Bueno, hone gauzokin beti neurrian, ze gorgontzola eta hau niko fuertea da. Orduan, agian... Bota zaila gehiago, Bai, ondo, nik ez dizute, ordi, ez eskorit ez diot esango. Ez. Bueno, ba, honei, emongo zau, azkenengo bueltagia. Bai. Eta ikuste zuia, koloria, krematxu hau abe, usten dotzala, testuria. Berez, bai, razioa da... Koiaratxo hau. Ama, zer da jateko gaur? Ba, behitxu, ume. Ama, asko falta da. Gaur dau, risotoa, otarranxkana, bai. Gorgonzola gaztarekin. Bai, ikusten dut, baki zer dagoen. Baina nos jamer dugun, ama. Zerako prixak, Hombre, holako zerbait ikusi da. Holako izango ziren, heldu. Bagauz, zema falta da, falta da. Ez nintzen holako, gure etxean zan, hausua aten bizi ginen, eta janaria zegoenen, ama lehiora ataten zan, Zigor! Eta zigor, segun nun zegoen, entzute zuen, ero ez. Orduan, agertzen nintzen, maia ja pres zegoenean, ero gehiago esango bizut, ja jaten zebitzalean. Ni kalean ebitzen nintzen. Guk hori, auzo txiki baten bizitzeak hori badauka. Eta hori zautu, kalean egotea egun guztia lagunen artean, bide erdian bi jertzerekin porteriak egin, han futbolean jolazte, kotxe gutxi pasatzen zirenean kentzen ginen, pasatzen zen kotxea, eta berriro. Eta guan kalian ibiltzen ginen, txolopote batekin, iskutaketara jolazten, eta horrek izan dira gure jolasak eta gure unerokotasuna. Gure gaurko jolasa eta gure egunerokotasuna txorienen gauza onak probatzea. Adibidez, otarranxka eta gorgonzola risotoa. Sarreskak hauek erabile ditu denak, ez ditugu zikinduko. Oso, no? Eta hau kontuz, erretzen abiela, Bai, sinisten dizu. Bidena. Seguna. Bai gero. Erra, Oso goxua, Taperra ekarri oso. Zemendik ez dakiz, razioa, karo, zuk pentsau. Beiko juren etorri da, ikusi da, bau? Usaina jarraitu dago. Azkenean razioak ikuste duzuek koiarakada bat bakarri diela, beraz, hemendik atarako die 8 edo 10. Eta, gu bromatan egoten garen esaten du, pikatu iten du, Alberto, pikatu... Ba, benetan, pikatu iten du. Urrengo errezetak, ez, onjo naskia. Bueno, Patrizia Bitelita zigorremen, eta gure onjo izostuak, hemen, onjoak egin barba dituzue, kozinatu barba dituzu, izostuta daukazuela, izostuta daudela, egin, ez utzi desizosten, hauek azkenean hor pixkat egon dira, Patrik risotoen bitartean, orduan pixkat desizostu dira, baina, bueno, misteriorik ez daukana, eta nola ingo duen, holaxe. Sartai basutan jarri, olioa bota, eta bertan baratxuria eta tipula erregoziko ditu. Jarraian onjoak bota, bertan erregozi, eta egin daudenean, lau arrautza irabiatu, eta gero, bueno, bi aukera dauzkau, ero poliki Maria bainuan egin, edo bestela sartaian bertan zu ertainean adaska batekin nahazten. Perresia gainetik bota eta zerbitza. Orduan, gaur egon, bueno, batzuk egiten dute nien aizalea, onartzen dut. Hartu eta hemen Maria bainua dauka jarrita, ura, eta hemen, pum. Orduan, hemen botatzen da poliki gustatzen. Niri erakutsi zidaten zu bizian eta 3 buelta, hau da, arrautzak bertan gerskatzen genituen, 2 buelta eta zerbitzatu. Ni erdibideko zerbaitekin galtzen naiz, dala, zu ertainean, eta adaskarekin nahazten, eta krematxu, kontu da krematxu ustea. Batzuk krematxu usteko ez negaina botatzen diote arrautzai. Ni horren salian naiz bat ere. Bada truko bat, eta bueno, nahiko ondo, geratu aldala, baina
aukeran, arrautza beraiek onak baldin badira noski, ez dute beste zer behar, eta ero, nazten ibiltzea lehorra ez geratzeko. Batzuei, atatzen diezu, ni gertatu zai, jatetxetan ateratzea, gutxi egin da guk hemen jaten ditu moduan, eta bueltan etorri eta parkatu hauek gehiago egin. Bueno, hemen guretzako naskia hori ez da. Ohitura kontua da, azkenean. Zain niri, nahazkia danean, hori perretxikuekin, edo olako, bakai hauekin, edo gustatzen jat, holan suertainen kosinatzea, baina itxeotenian, adibidez, gozarirako arrautz nahazia, bakarrik arrautzak, bai gustatzen jatela, edo Maria Bainuan, edo zu oso motelian, holan, itxuran ematen dauela, ez dauzela kosinatuta, ze oso distiratxu geratzen die, baina, bueno, egin dauz eta oso goxuak. Zigor gaur, azaroa, edo hilabete honetan, da merkatuen asoka. Badauz pila bat, ez da? Merkatu, herrietan merkatuak daude asterokoa, baina gero daude asoka bereziak, asteburutakoak, zapatukoak, eta egitza da, gaur, ematen dutzu dugula, olako aukera bat, ostiraletan kosinatzeko, edo asteburutan, baina zuek ez badozuen nahi etxien egon. Eta gure badozu olako plan desberdin batein, ona hemen, plan desberdinak. Adibidez, Bixar, Bizkaian, Bilbon, San Martin, asoka. Hola, naugiko zue, frutak, barazkixak, gaztak, estixak, eta Euskadiko produktu desberdinak. Domekan, Araban, Santa Cruz de Campezuko, bebai, San Martin merkatu, eta bebai, azkenean, haugiko ditugu, Euskal Herriko pila bat produktu. Eta Gipuzkoan, Bixar bebai, Solaluzeko, 27. Beraz, edizioak baditxu, Gaztainerre asoka. Eta bebai da hori, baserritarren produktuak eta eskulanak. Azaruak 16, nik hau esan inbio zen herrikoa da, Arrasaten baba eguna. Eta, Nafarroan bebai, eta Iparralden, pila bat, Murtxantekoa, Lurramakoa, Endaiakoa, Urruñakoa, Azkainekoa, pila bat, ferixa gastronomiko. Eta zigorrek, ontxe, perretxikuekin inbidauen ez errezeta bat, nola ez aipatu joan zan hilabetean Tolosan egon zan ferixa mikologikoa. Hau da, perretxikoena. Eta hori, urtero itzen daue, zerau, kasino elkarte gastronomikoa eta udalak, eta bisok batera itzen daue, ferixa hau, eta bertan ematen dituzte tailer desberdinak, perretxikoen inguruan, hau da, nola batu, zeintzu dien pozoitxuak zela identifikatu, holako sukaldaritza tailerrak bebai emate dituzte, eta benetan interesgarritxa, hori datorren urtera begira. Egia dana da, eta ez da kasualitatea, aipatu dituen denak, sasoikua dira. Justo oso asko, aperretxikoak eta oinzerra da, aperretxikoak. Kastainak. Babarrunak, oin jaso ditugunak, eta egia da, beti jenteak identifikatzen du baratza, eta ez da izer, udaberria dator, eta oin, udaberrian baratzean ez dago ezer, eta askotan oraindik, gaur egun, ez da klima aldaketan kontua direnero, urrian, hortukariak eta desente dauzkagu gure baratzetan, baina azaroan ere oraindik badaude. Orduan, olako asokak eta asko badira sasoi honetan izaten dira oberenak. Horre, Bizkaian, Markina eta Gernika urrian dira ikusgarriak, eta, Euskal Herri guztian zorionez, astean zehar bebai batzuk, baina egun berezi moduan izaten dira, eta batzuk uste dute bakarrik Santo Tomas da hola, hor parranda botatzeko eta hori, baina askoz gehiago daude, eta hori, bertako ekoizleen produktuak, eta... Ez dakit webgune bat egongo da, baina espada egoten igual sortu egin bikou, ze egisa da, asteburu batzutan, ez dakit, etxian zauzela horan aspereina da, eta ez dakit, ez daukat planik, eta ondo egongo zan hori, gaur ze plan dauz, Euskal Herri osoan ziar, ez? Eta ziur, ferixak, festak, egongo da ziur, hori, kontzertuak, antzerkia, plan pila bat, eta gainera, aitzaki ona, Tolosan egon nintzen, baina oindala 8 urte urbildu. Biteli, lehen usai ederra geneukan, baina ez dakit, onjoen usai esan zerbait ikusgarria da. Hemen onjo hauek, izoztuta daudenez, ura botako dute bordoan. Hau, ondo erregozi behar dugu, zu bizian, ur guzti hori lurrundu arte. Lurrunduta dauzkagunean, hartu, arrautza perta botako ditugu, eta hemen hau bai dala, risotoa bezala ez. Risotoa noizian behin deskuidatu alda. Hau ez. Hau, hartu eta ondo krematxu dutzi arte, ondo mugitu behar da, eta ero zerbitzatuko hori, perrexi pixka botata, eta maira, baina guazen itxoitea pixka.
zurgatu du, bere ur guztia, Bai. dagoeneko listo, eta nik esatu, gari batean izango nuke hau, zu bizian, kraskatuko nituzke hemen arrautzak, eta bertan apurtuko nituzke, eta egurrezko koiaderekin. Gaur egon egiten du mix bat, ez da ez, Maria bainuan, ez da beste askarregia. Baina bai, adaskarekin, hemen adaskarekin ibiltzean, bueno, olako batzu badituzue gomakoa direnak, hobeto, eta bestela sartaia, egizan sartai honekin, erabilerko genuke lasai asko bestea. Temperatura asko hartzen duena hemen jolasten ibili gara. Ikusten duzuela fuerte dagoela, atera pixkat, kanpora, zei lanean. Sartu, eta azkenian, bueno, bada, Maria bainoan ikia modun poliki-poliki, temperatura basuan bai, baina, bueno, gaur beti jolasten ibili gara, ez? Bai, igoko dio pixkat. Bai, lauan daukatzu, igual 6an edo. Bueno, horte, venga. Bai, gero zuan arabera hori, beti esaten dugu labakin, baina zuakin eta bai gertatzen da, ez? Nera txekoa adibidez, ez da Bai, bat hemen, potentia. garrantzitsua da, probatu baro, gatza bota diogu, baina probatzekotan oin izan behar da, gero ja, ez dulako berdin ondo zurgatzen. Zara dau. Ondo, Bai. pillo, piperbeltz pixo bat, oso Oso ondo. A ver. Onartzen dau piperbeltza, onartzen dau gatza eta perrexila bebai. Gaina zigorrek hemen dago gisa txigortu, beraz, posposik. Hau guk Laguntzeko. zerbitzan genuen ogi frigituarekin. Ogi frigitua, osoa da, Ni Baina, astuna, ez dakit, ba, hori bai. txigortuta, esan loa. Olaxe, ondo. Eta, bueno, olako ferixaren batera hurbiltzen basarie, bueno, zigorrek eramaten dau autokarabania, edo eramaten dozu ez da, loitxeko noiz baitxen olan herri bat bisitan zoia zulian, edo asteburu pasatzen. Aukera daukagu, no? Bai. Bai. Baina beste batzuk, ba, bueno, hoteletan eta geratzen dira. Baita. Eta ostiral bizitarietan gaudenez, bueno, asteburutako hotelei buruz da holan berbaitzen, lehenko gunean aurkitxunaren olako artikulu bat, Bai. esaten zaren, jendiak zelako gauzak usten zituen ahaztuta hoteletako geletan. Hori aipatu genuen zer lapurtzen zuten, behin Hori da, aipatu genuen zer jendeak. eramaten dan hoteletatik. Horrek albornozak, ez dakize, toaiak eta olakoak. Baina oin, jendiak ze ahazten dauenan. Eta, hor zer, Zu baina... noiz betxaztu ezu Kalzontzillo batzuk. Egia da nik ohitura daukat hartu eta azpiti begiratu, manta ireki, itxi, komuna, eta armairuetan ez du sartzen ezer, Eta nirak idala ezer ez dut astu. Ditu nik bat, eta daukat anekdota bat oso politxa. Vietnamen utzi nitxun mobileko kaskuak, honek kablerik eta ez daukienak. Eta hori Vietnamen da nik, esan da, bai, ez ditut errekuperatuko. Heldu zan, oinatiko gizon bat hotelera, hoteleko jabeak emosatzen nire zenbakisa, eta nik nauen ezagutzen, baina gero nire amakin geratu zen oinatin, eta gainera nire ama ezagutzen zagaren, familia da horan, eta holexe. Eta arek ekarri zizun? Arek ekarri ostan Vietnametik. Beraz, jende jatorra badau. Alatabe, ona hemen, nolan, zerrenda, jendeak geixen ahazten ditxun gauzak eta izeten die. Eta horako erlojuak. Bueno, bai, gata daiteke, poltzuak. Bateon bat badau, maleta osua utzi dagoena ahaztuta. Hau da, utzi da, esnatu... Kargauta etorri da, bai, oizeari nuen etxera hueltan. Hori da, maleta osua hotelian utzi. Gero hemen dauz olako gauza, arraru hauak edo otzordiak, jendeak ez dakizelan gero gozalduko dauen, edo noiz konturatuko dien, ze otzordiak goruzteko... Bada. Eta gero hemen gauza holan arraruak, giltza ingeles bat, txitak. Txita ez, txio-txioka. Bai, sugandiak. Hombre, nire sugandila gabe oporrotan ezen gara jungure txian. Pues, bezeruen memoria falta igerri da, eta hori hotel batzu gainera ontsa zabaldu da bi, holan, webunian eta olako horri berezi bat, eta bertan jartzen daue, ahaztutako gauzak salgai. Bai, ez dakit hori oso legezkoa da, imaginatzen dut bezeruakin jarriko diela harremanetan, honek ez dotzela erantzuko, da orduan esango da. Nik onartu beharra daukat, nik bakeira bereten inuen hotel batean, lan bost izartakoa, orduan, jendea zan, bip. Etan, botonezak, biltzen zana maletakin dala dutzen, arek, zeukan soldata 80.000 pesetak. Baina gero, zeukan perak eramaten zuen OP denda. Objetos perdidos. Zerbaitek eski batzuk ero, 2 aste egoten bazienan, eta inok ez bazituen eskatzen, berak saldu itxo zituen.
Baitu. Eta oso presio Berez. honean. Orduan, bere soldata, 95.000 peseta izatetik, disenti gote zen, gehi, eskupekoa. Eta besoldata. Eta eskupekoa. Eta eskupekoa. Bueno. Ez da utxartoa. Ez da txarto, eta kontu kontarri ari ginela, gure onjo naski egin dugu, perrexil pixka bat gehiago dago den gainetik. Eta listo, ogi pixka batekin, jate, bestetik ez zaigu falta. Hau, goiarakin jateko gogu egoten. Ba, bai, egisa da. Eta SB ez elkar banatzeko, Ontxe, esan bida pikante daula? Pero ez. Bai duz esan duen, ez? Eiken hasi baino leno. Niri gehien gustatzen zaidana onjo naskia. Ja, hori holan, jak? Bota dutzu zuk interpretatzeko. Bai, esan botai, bai, bai. Eta holan, lusatzen badugu programia, ez dakit igual berrogeita, 5 minutu edo joango gara. Lusatzen badugu ordu batera eta hau bukatzen badugu, hola? Astegura bat hor, Patri. Bai. Jendeak hortik jutean edo. Nik ere familia itxu diten daukat. Hala ba. Honena, agurtzia, astegura hona pasa. Eta astelenian bueltan etorriko gara, bierrezta goztorekin. Hon izan. Agur.